23 urte ditut, eta nire ikasketak generalizionetako herrikastoran ditu, ondoren Tolosako Magisteritza ikasten ditu. Nondik datorkizu irrati eta kazetaritzarekiko zaletasuna? Bueno, egia esan ikasi batean ontzekan baterri, hor ja DBH-en aukeraketa batzuk emerria, batxillergon beste batzuk, eta hor batez egia batxillergon ja norabidea pixkat aukeratu beharrezunean, hori pixkat ikusten hazen ditan bat ze aukera eta ze karrera eta zeuden, eta batzan bat ikusentzunezko komunikazioa, eta bueno, nahi iteitea, komunikatzea, komunikabideek oro harri asko gustatu zaizkit. Orduan pixka bat, gehiagin jakin gabe, baina bueno, horrek tentatzen indula jakin da, aukera hori hartu duen, ikusentzunezko komunikazioa. Eta gero, karrera hortan nahitzea, alako aukera bat sortu dizkit, eta pixka bat nire tentazio hori edo osatzen zuen da ustez, baina ez nekan hasiera batean niondik ere garbi. Euskadi Gaztean hasi baino lehen, zer iritzi zenuen irratioaren inguruan? Eta orain barruan zadela, zer iritzi duzu? Bueno, iritzia nik lehen kotxean eta espetadore bezala ere erabiltzen nuen, irratia, esnatzeko bideo bezala. Eta gustatzen egiten atxegina zen. Eta barrun sartu nahi zenean, ikusi pixkat ezagutu eta mundu hori zer da. Eta iritzia, nik uste dut musikaleko informazioa pixkat emate deula ez, baina batez ere dagoela zentratuta entretenimendu hortan. Eta uste bide hori jarraitzen dula. Inoiz gertatu bat zaizu airean ez zinela pentsatzea norbaitik inoiz egiten hasi eta airean jarraitzea, eta noiz dut gertatu bat zaizu ordenagailua ez ibiltzea eta jarri beharreko kantu dira garkia ezin jartzea? Bai, airean nahola ez egin, nahi ditoi pasa, bakit jendei pasatu izan zaiela, baina nahi ditoi pasa. Egia esan, lehenengo momentutikan hori hortan alegindu nahi zentzat hori ez da dila pasa, eta bai mobilak eta bai norbait sartzea bali da, argi gorri handi batzutu eta gotea, orduan, harretaz ibiltzeko gauza da, azkenean, horko egozien gauza, esatzen dela, badikoa, Euskal Herri guztia, eta munduan barren ere bai interneten eta. Orduan, nahi aldozatikan ez zaitu zer pasa eta alegintzen nahi baina ez gertatzen, azkenean horrek reperkusio hori izan dezakelako ez. Mikrofona aurrean ez daitra bat horretzera? Zuzenean egon baino lehenago guztioaren bat egin nagoen zenuen? Trabatu askotan, eta egun batzutan bestatutan baino gehiago. Eta akordatzen nahi adibidez behin, Pito kantu bat, Pito y los pitipaldos izaten azkenetan, por la boca mi del pez esamearen edan, beste naze borratzen bat, eta gehitu nintzen, blokeatuta. Ez aurre eta zatea, eta gerotikan saio hortan ja sartu zitzaiten alako beldur bat bezala ez, gero jaurren gomian ez egatzen, baina momentun hori olako momentu rato txarra pasata gero, orduan olako bat. Gutxolarra irratean egon gara, bertan eta lan egin alduzu? Bai, lan egin edo egiten ditun kolaborazioak. Hilean behin, juten izan, azten nun argitaratu berrizan disko bat edo, eta horren inguruan pixka bat alako lanketa bat egiten nun, ze taldetatik zetorren, eta gero, kantu batzuk eta jartzen ditun, pixka bat esplikatu esplikotakoa zen, zen olako diskoa kaleatu zuten, eta pixka bat horren nondin orakoa.